tutorial honetan Moodleko egutegiaz arituko gara. Moodleko egutegiaren ezaugarriak ezagutuko ditugu, nola gehitu ekitaldi bat egutegian, nola esportatu nahi izanez gero gure Moodleko egutegia Googleko egutegira, eta egutegia eta datozen ekitaldiak blokeak ere ezagutuko ditugu, nola aktibatu eta nola desaktibatu bloke hauek. Noiz erabiliko dugu Moodleko egutegia eta zertarako? Orokorrean, ikaslei gure materiarekin zerikusia duten daten berri emateko, proiektuen epeak, ekitaldiak eta bestelakoak. Eta irakasleon zereginak ere bertan txerta ditzakegu. Horrela, Moodletik bertatik irten gabe, gure zereginen berri izango dugu. Pasa gaitezen bada, horiek guztiak nola egiten diren ikustera. Lehenik eta behin gure Moodlean sartuko gara eta erabiltzailetik egutegira joango gara. Egutegian sartzen garenean, alde batetik guretzat sortuak dauden edo sortuak ditugun ekitaldiak ikusiko ditugu eta beste alde batetik hileko ikuspegia ere izango dugu. Ikusten duzuen bezala, kolore ezberdinez azaltzen dira ekitaldiak. Guneko ekitaldiak berdez azalduko dira. Moodleko kudeatzaileak sor ditzake eta erabiltzaile guztiek ikusiko dituzte. Adibidez, guneko mantenu lanetarako geldialdi bat programatzen denean. Ikastaroko ekitaldiak berriz arroxaz azalduko dira. Eta hor, ikastaro bateko irakasleak sor ditzake eta ikastaro horretako kide guztiek ikusi ahal izango dituzte. Taldeko ekitaldiak krema kolorez azalduko dira. Hemen ez dago ikusten adibiderik, baina irakasleak sortuko ditu eta talde jakin bateko kide guztiek ikusi ahal izango dituzte ekitaldi horiek. Azkenik, erabiltzaile baten ekitaldiak ditugu, hau da, gure ekitaldiak. Horiek urdinez azalduko dira eta erabiltzaile bakoitzak sor ditzake eta berak bakarrik ikusiko ditu. Guk geuk ekitaldi bat sortzeko ondorengo urratsak jarraituko ditugu. Hasteko, ikastaroa hautatuko dugu. Eta jarraian, ekitaldi berria klikatuko dugu. Honela, aukera batzuk zabalduko zaizkigu. Adibidez, ekitaldia, sortu nahi dugun ekitaldia ikastaro mailakoa izatea nahi dugun, edo talde mailakoa, edo guretzat bakarrik nahi dugun. Kasu honetan, ikastaro mailakoa sortuko dugu. Horrela, ikastaroko kide guztiek ikusi ahal izango dute guk sortutako ekitaldia. Hemen, ekitaldiaren izenburua ipiniko dugu eta azpian deskribapena. Nahi diren azalpenak eman litezke hemen eremu horretan. Data zehaztuko dugu. Noizko nahi dugun, nik 20rako ipiniko dut, eta aukera badago ere, edo iraupenik ez, eta egun horretan bakarrik, edo noiztik noiz arte ipintzeko aukera ere badago. Bestalde batetik, azken aukera dugu, errepikatutako ekitaldiak. Hemen ipini dezakegu, astero errepika dadin, eta hemen ipiniko genuke, zenbat astez nahi dugun ekitaldi hori errepikatzea. Kasu honetan, 3 astez ipiniko dugu, eta aldaketak gordeko ditugu. Hementxe ikus dezakegu sortutako ekitaldia, ikastaro zehatz batean gaude, baina bueltatuz ikastaro guztietara, bestelako ekitaldiak ikusi ahal izango ditugu. Azkenik, komeni da jakitea, Moodleko edozein jarduera sortzean, hau da, zeregin bat sortzen badugu, edo tailer bat, epe bat duen edozein jarduera sortzen badugu, eta data ipintzen badugu, automatikoki sistemak ekitaldi berri bat sortuko duela. Beraz, guk ez dugu sortu beharko. Zuzenean bistaratuko dira horma nagusian eta baita egutegian ere. Bestalde, edozein ekitaldi ezabatzeko edo editatzeko hemendik egingo dugu. Hau editatzeko eta beste hau ekitaldia ezabatzeko. Gertaliteke ohitura handiago izatea Googleko kalendarioarekin egutegiarekin ibiltzeko. Horrela bada eta gure ekitaldiak han ikusi nahi baldin baditugu, esportatu egingo ditugu. Esportatu egutegia klikatuko dugu, erabakiko dugu esportatzeko ekitaldi guztiak esportatu nahi ditugun edo ikastaroi dagozkien ekitaldiak,
eta bestalde erabakiko dugu zein epetako ekitaldiak esportatu nahi ditugun. Behin hori erabakita, esportaturi emango diogu. Ikusten dugun bezala, hementxe jaitsi da artxiboa. Jarraian, Googleko egutegira joango gara, bertan ezarpenetara, eta ezarpenetatik gure egutegietara. Hementxe dugu inportatzeko aukera, hautatuko dugu, eta igo egingo dugu. Honela, inportatu. Ikusten dugun bezala, 21 ekitaldi inportatu dira gure Googleko egutegira. Ixten badugu, eta bueltatzen barin bagara ikusiko dugu hementxe ditugula inportatutako ekitaldi guztiak. Bukatzeko gure Moodlera bueltatuko gara, eta egutegia eta datozen ekitaldiak blokeak aktibatuko ditugu gure zereginak beti ikusgai izateko. Horretarako aktibatuko dugu edizioa, eta esan bazala bi bloke horiek gehituko ditugu. Alde batetik egutegia, hementxe ikusten ditugu ekitaldiak eta bar, eta beste alde batetik datozen ekitaldiak ere aktibatuko dugu, ikusgai ipiniko dugu, eta hementxe ditugu eskuinean bloke hauetan datozen ekitaldi guztiak, edo egutegia bistaratzeko beste aukera bat. Ezkutatu ere egin ditzakegu ekitaldi orokorrak, edo ikastaro baten ekitaldiak, edo talde ekitaldiak, eta abar. Pantaila osoan lan egin nahi badugu, eraman dezakegu, ezkutatu eta ezkerretara eramango genuke. Hemen ere ezkerretara. Berriz ere bueltatu nahi balin baditugu, hemendik eta eskuinera. Ezabatu nahi balin baditugu, hemendik egingo genuke. Ezabatu egutegia blokea, edo moitu nahi balin baditugu blokeak, hortik arrastaka eramanez mugituko ditugu. Ikastaro honetan beraz, Moodleko egutegia saritu gara, Moodleko egutegiaren ezaugarriak ezagutu ditugu, nola gehitu ekitaldi bat egutegian, nola esportatu Moodleko egutegia Googleko egutegira, eta ikusi eta ikasi ditugu egutegia eta datozen ekitaldiak blokeak aktibatzen eta desaktibatzen. Hauxe izan da guztia, espero dugu baliagarria izatea.